Adiskidetasunak ez ezik, kezkak eta bizipenek elkartu gaituztela hemen gaudenok, edo aldrebes, kezkak eta bizipenek eraman gaituzte adiskide izatera. Eta kezka eta bizipen horien artean badaude euskalgintzarena, euskaldun, euskaltzale, euskalkiztun oso izateko gogoa eta badago baita ere feminismoa. Eta laburbilduz nolabait esango nuke nor izatearen aldeko aldarria edo erabakimen osoa izatearen aldeko aldarria. Orduan, elkartzen hasi ginenean eta bageneukan kezka, gaur egungo testuinguruan, gaur egungo Euskal Herrian, gauden tokian egonik, hori aurrera eramateko, hori mamitzeko, ze bide, ze pentsamentu, ze heldu leku izan genitzake. Eta hasi ginenean horrekin bueltaka, ez dugu ezer berririk asmatu, baizik eta atzetik datorren soka bati heldu diogu nolabait, eta zapalkuntza hirikoitzaren kontzeptuarekin egin genuen topo. Eta ez da berria, ze ja 70ko bukaeran mugimendu feministan, Euskal Herrian gernamuina izan zuen mugimendu feminista hartan, zeinak nazio borroka eta klase borroka eta sexu-genero sistemaren araberako borroka hori uztartu zituen bazegoen, horren berrartze bat edo izan da.